Batera jauzi dinamikaren dinamikan egindako lana da gaur egun dagoen euskeraren egoera hartuta, handik abiatuta, urrengo 10 urterako egin behar duguna euskeraren erabilera nolabait salto jautzi hori emateko tresnak, ez? Eta bideak paperian nolabait jarri eta ez bakarrik euskeraekin ibiltzen dien taldeen eta pertsonen eraikundientzako, baizik eta gizarteko hainbat, ez, agente, eraikunde, pertsona, ez, nolabait bide honetan bide laguna egiteko eta hemendik 10 urtera ia egin dezakegun, ez, jautzi hori euskeraren erabileran. Gu erabileran jauzia eman dadin, bost baldintza imaginatu edo irurikatu egin ditugu, ez? Nik uste dut garrantzitsuenetako bat dela akordio soziopolitiko instituzional berriak egin behar direla, bai herrigintzatik sortuko dela jauzi hori eta bultzada herrigintzatik etorriko dela eta baita ere euskaltzale mugimendu sendo batetik, baina erakunde publiko eta instituzioen konpromisoa eta neurriak eta baita ere laguntza eta babese politiko eta ekonomikoa ezin bestekoa izango dela. Beste baldintza bat nik uste dut oso garrantzitsua dela euskaltzale mugimendu euskaltzalearen papera, ez? Edo protagonismoa bebai azpimarratu egin nahi izan dugu. Jauzi hau mugimendu euskaltzale sendo baten bitartez egingo delako, gizarteko beste herri mugimendu batzuekin elkarlanean arituko dana eta baita ere mugimendu euskaltzalearen kohesio, barne kohesioa bermatuko duena, ez? Eta beste baldintza batzuk hezkuntzarekin lotutakoak, arautua, doakoa, bai, eta euskararen bueno, ba, biziberritze prozesu horretan jauzia emango duena, eta badago beste bosgarren baldintza bat oso interesgarria dena, bata da minekin lotuta dagoena, eta beste bat euskaltzale eta euskaldun izatearen imaginario kolektiboaren eraldaketarekin harremana daukana. Prozesua berez berritzaia eta ausarta izan da, alde batetik ez gaudelako itxutak ba modu amankomunean ikuspuntu ezberdina ditugun pertsonak elkarlanean edo helburu zehatz batekin igualan egiteko, eta aldi berean bueno, prozesua norbait esatzeko izango nuke izan dela sormen prozesu bat, pertsona edo ibilbide ezberdina ditugun taldean hitz baten ikuspuntu ezberdina jaso ditugu, eta euskararen etorkizunera begira edo herrigintzak euskara elkartak euskararekiko harremana duen edonork egin zezakena edo definitzen saiatu egin gara. Topagunaren proposamen hau lantzerako orduan aintzat hartu dugu batera jauzi elkarrizketa taldeak egindako lana. Orduan talde honek bost baldintza proposatu ditu, euskararen erabileran jauzi bat eman dadin bete beharreko baldintzak dira horiek, eta horiek hartuta, horien izpilu diren, eta ba, guretik birpentsatuta bai, baina bost baldintza horiek topagunaren bost lan ardatzetara eraman ditugu. Txostena batzar nagusian aurkeztu, eta bazkideek hartuko dute denpora bat hori euren elkarteetan aztertzeko, hori izango da lehen proposamena, tokian-tokian elkarteetan eduki horiek aztertzea eta eztabaidatzea, eta gero ba, bazkideen artean ba, eztabaida hau aurrera emateko eta edukiak aztertzeko hainbat foro antolatuko ditugu. Ba, online saioak izango dira, aurrez aurrekoak, lurraldekakoak, sektorialak, orduan urria horretan emango dugu, eta hortik jasotzen dira ekarpenak, edo baita akorapiloak ere, ez da, gauza batzuk adosteko modua egon daiteke eta beste batzuk, pues, igual sakontzeko, baina hor erabakitzen, hor egosten dena, kongresura emango dugu, azaroaren 18an Arrasaten egingo dugu topagunearen 3. Kongresua.